Olaineko txatean, ez irri ez mirri, gorputzen epelean, ikimilik ilkirri, esku bat nirea, bestea zurea, eman bostekoa, izan dadin gurea. Ikasten bazabiltza egin gurekin, elkar ulertu arteekin eta ekin, hizkuntzak ikastera bagoaz kanpora, zergatik ez herrian euskara ora. Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika, bagara. Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika, plazara. Arro herri honako euskaldunak, euskararen lagunak, atxeta izerdi, herri arrosarean eta kalean, bihotza pilpilean, tik-tak, tik-tok, tik-tak, tik-tok. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, lurrarekin batera gira eta mira, kukukulu musu, kokokoriko, euskararen txalea ez da eroriko. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira, kukukulu musu, kokokoriko, algara batean edo aforiko. Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika, bagara. Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika, plazara. Haua bizi-bizi prest nibelarriak, eskuz esku heldurik lertu ez darriak, argazki bat ipinin, lasterka egina, bihotz musu irrintzinik bai eragina. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, lurrarekin batera gira eta bira, kukukulu musu, kokokoriko, euskararen txarea ez da eroriko. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira, kukukulu musu, kokokoriko, algara batean edo afoniko. Olaineko txatean, ez irri ez mirri, gorputzen epelean, ikimilik ilkirri, esku bat nirea, bestea zurea, eman bostekoa, izan dadin gurea. Ikasten bazabiltza egin gurekin, elkar ulertu arteekin eta ekin, hizkuntzak ikastera bagoaz kanpora, zergatik ez herri
Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika, bagara. Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika, plazara. Arro herri honak gu euskaldunak, euskararen lagunak atxeta izerdi, herri arrosarean eta kalean, bihotza pilpilean tik-tak, tik-tok, tik-tak, tik-tok. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, lurrarekin batera gira eta mira, kukukulu musu, kokoriko, euskararen sarea ez da eroriko. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira, kukukulu musu, kokoriko, algara batean edo aforiko. Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika, bagara. Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika, plazara. Haua bizi-bizi prest nibelarriak, eskuz esku heldurik lertu ez darriak, argazki bat ipinin, lasterka egina, bihotz musu irrintzinik bai eragina. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, lurrarekin batera gira eta bira, kukukulu musu, kokoriko, euskararen sarea ez da eroriko. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira, kukukulu musu, kokoriko, algara batean edo afoniko. Olaineko txatean, ez irri ez mirri, gorputzen epelean, ikimilik kilkirri, esku bat nirea, bestea zurea, eman bostekoa, izan dadin gurea. Ikasten bazabiltza egin gurekin, elkar ulertu arteekin eta ekin, hizkuntzak ikastera bagoaz kanpora, zergatik ez herrian euskara ora. Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika. Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika, bagara. Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika, plazara. Arro herri
mingaina, mintzairaz mintzaira, lurrarekin batera gira eta mira, kukukulu musu, kokoriko, euskararen txalea ez da eroriko. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira, kukukulu musu, kokoriko, algara batean edo afoniko. Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika, bagara. Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika, plazara. Haua bizi-bizi prest bibelarriak, eskuz esku heldurik lertu ez darriak, argazki bat ipinin, lasterka egina, bihotz musu irrintzinik bai eragina. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, lurrarekin batera gira eta bira, kukukulu musu, kokoriko, euskararen txarea ez da eroriko. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira, kukukulu musu, kokoriko, algara batean edo afoniko. Olaineko txatean, ez irri ez mirri, gorputzen epelean, ikimilik ilkirri, esku bat nirea, bestea zurea, eman bostekoa, izan dadin gurea. Ikasten bazabiltza egin gurekin, elkar ulertu arteekin eta ekin, hizkuntzak ikastera bagoaz kanpora, zergatik ez herrian euskara ora. Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika. Bi, iru, 23. Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika, bagara. Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika, plazara. Arro herri honako euskaldunak, euskararen lagunak, atxeta izerdi, herri arrosarean eta kalean, bihotza pilpilean, tik-tak, tik-tok, tik-tak, tik-tok. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, lurrarekin batera gira eta mira, kukukulu musu,
Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika. Bagara, arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika. Plazara. Arro herri honak gu euskaldunak, euskararen lagunak atxeta izerdi, herri arrosarean eta kalean, bihotza pilpilean tik-tak, tik-tok, tik-tak, tik-tok. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, lurrarekin batera gira eta mira, kukukulu musu, kokoriko, euskararen txalea ez da eroriko. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira, kukukulu musu, kokoriko, algara batean edo afoniko. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika. Bagara, arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika. Plazara. Haua bizi-bizi prest bibelarriak, eskuz esku helmurik lertu ez darriak. Argazki bat ipini, lasterka egina, bihotz musu irrintzinik bai eragina. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, lurrarekin batera gira eta bira, kukukulu musu, kokoriko, euskararen txarea ez da eroriko. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira, kukukulu musu, kokoriko, algara batean edo afoniko. Olaineko txatean, ez irri ez mirri, gorputzen epelean, ikimilik kilkirri, esku bat nirea, bestea zurea, eman bostekoa, izan dadin gurea. Ikasten bazabiltza egin gurekin, elkar ulertu arteekin eta ekin, hizkuntzak ikastera bagoaz kanpora, zergatik ez herrian euskara ora. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika. Bueno, arratsaldeon danori, eta ongi etorri korrika virtualien 2008ko ediziora. AEKak eta Gainbeheraontziak bat egin dugu, ez? Beste behin, 23. korrika honen beroketi eitzeko. Ze, bueno, jakingo duzu moduen, korrika euskararen alde bi urtero eitzen dan lasterketie da. Lekukoa kilometro pasata, Euskal Herri osoa zeharkatuz, ezta? Gaurkoan Euskal Herri zeharkatuko dugu, baina beste modu batera. Online egingo dugu, jastakitz 3. edo 4. biderra dan. Zehazki, Minecraften Euskal Bideojoko Zalien komunitateagaz batera auzolanien sortu dugun Euskal Herrize da zeharkatuko dugune eta ikusiko dugune.
Hostien gure asmoa da jentia badauen bentset, minijokutan ibiltzia, Minecrafteko trebezi eta indargune desberrizek neurtzeko, baina hori bukatzerakoan ikusko dugu. Ze momentu zabeni, gara apurbete arazoakaz, hau aipatu behar dugu, kasualidades, zerbitzariz eroriein da, orduen sartzeko beste bide bat bihar izen dugu, hortik komentu dugu lez, dauela IPL bide bat, sartu nizkero gure Telegramen edo Discord zerbitzaritzetan ikusko dozue, IPL bide hori Minecraften sartzeko. Hor helburue, korrika virtualan helburu hau, korrika nagusi zen hildo beretik doa. Euskaldunek euskararekiko sentitzen duten edo dugun arrotasune, basarien naiz bideojokuetan erakutsi nahi dugu. Eta horretarako, Euskal Herri Digital hau sarkatuko dugu, euskaraz jokatu nahi dugule aldarrikatzeko, ezta? Izen be, gamerauntziaren sedie euskara eta bideojokoak ustartzea dala gogoratu nahi dugu. Oin 10 urte abiatu genuen gure elkartie, eta ordutik ona, denetariko ekimenak antolatu ditugu, horren beste maite dugun saletasun honetan, gure hizkuntzien presentzizea aragotzeko asmoarekin. Eta Minecraft adibidez, korrika virtuala moduko ekitaldi bat antolatzeko aproposa dela esan behar da, baina guztiz euskaratute dauela nabarmindu behar dugu, ikusten badozuen ez, joku zuzenekoan irudizek, joku ebera, interfaza, txata eta bestelakoak, euskera astopiko duguz. Orduen, adibide bat baino ez da, ze gure mintzairan joka aldogu zen jokuek gaur egun 152 dire, horrek Gamerauntziaren webguneko euskarazko bideojokuen zerrendan tope aldozu ez. Egize da, zifra hoazten doala, izi jabetero, izi batzutan astero eta dena, joku barriren bat edo beste gehitzen dugu gure zerrendara. Orduen, parte hartu gure badozuen ez, aipatu dugune. Gure zaletasun hau, gure hizkuntzan gozatzeko, disfrutetako bide barrizek bilatzen edo alegin barrizek eitzen, Gamerauntzia komunidadi ediko zuen horretarako. Horren aipatu behar da, euskaratute dauzen joku honek bideojoko zaleen naiz garatzaile euskalduneri esker deko guzela, ze ikaragarrizko lana eitzen dabe aman komunin dekogun sede hau lortzeko. Eta hasikerako aurkezpetxu sarreratxu hau monda, ni Landerrun zuetanaz, Gamerauntxoko kidea, eta nigaz dauz Aritxo Diriozola eta Damian Madenabetia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Arratsaldeon danoi. Hemen gabiz ez, bentsete lehenengo oztopo horre gainditzute, da prestetan. Hori da, zapatia jantzitza eta korrika egiteko prest. Ardana perfecto ateratzen da ez da Gameraunziako korrika saio bat. Beti da zerbait, eta nik uste xarmare pixat emate jola, ez? Beti azkenengo momentuko zilipurdik ibili behar horrek. Baina, lortu dugu ondo jartza guztia eta korrika egiteko prest. Hori da. Ez dakigu, bertokoak pres badauzen, taldetxu majoa jatorra osatu dugu hemen, da dano gabiz kilometroak aurreratzeko eta lekukoa eruteko prest ez da, ze berton bebadeko guz, hemen nire ikuspuntutik ikusten duzu ez, ikurrinatxu, baina, lekukoa prest dekogu beteko moduen, ez dakituntzen momentuen nogetekon edo ikusteko moduen dauen, baina, ikusko dugu, bilbidie azten dugu nien. Gero beste sorpresatxo bat edo beste badeko gube Segun aipatu dugun ez, Euskal Herriko mapie da hau, hainbat urtez osatzen eta hobetzen jarraitzu dugun mapie. Aurten beha ausolanin ibili gara, apurok izan txukuntzeko, bilbidie presteta ez, ze, klaro, jakingo duzu moduen korrikako... Lander, barkatu moztea, Bai. Momentu txatez, txatean idazteigu Leire Aranak aldetuz bere semeak sartzen nahi dugula, baina ez dula asmatzen, eta instrukziori bat daukan. Eta ez dakit, agian pantailan erakutzi dezakezu nola egin behar duen pausoak, agian jarraitu ezakete eta lortu zerbitzarian sartzea. Bai, hori zengo da proposena, segurunik, ezta? Minecrafteko menu nagusitxik, besteri barik, multijokalarian sakatxi izango zen, gero hemen hiri agartzea ez, bertan dekotela zerbitzarize, baina hori untzen momentuen ez da zuzena, oin IP elbide edo zenbaki batetik sartu inberko gara, horretarako konexio zuzenan sakatu, eta elbide hau sartzi izango zen, berton irudizen deko zuen azaziko dana esaten zen nahiko zenbaki luzi da, baina, bertako zenbaki honek idatxitxe, eta batu zerbitzarira sakatute, bertan egongo zinien, dana ondo badoan, espero dugule baietz,
eta holan parte hartzeko aukera horrekiko dugu, bai. Orduen, beste segundo batzu ez itxiko telebidetxu hau, eta aurrera goaz, bale? Bestela hori, esan dugune, gure Telegram taldien, Gamerauntzien Telegram taldien, sare sozialatan, Discorden, bertan YouTubeko chatean laguntzen ere dabiz. idatzi dut. Hori da, YouTubeko chatien bedau. Orduen bertotik be laguntzi iberoa dozuen, edo besteri barik, ez? Giroa gazko osatu, badeko gu sortaldetxu batzuk berbetan, izketan, eta, bueno, berotzen korrika honetarako, ez da? Orduen, bueno, barriro goaz barrura. Hori da, gogoak ja. Ez da zia, bere soin ordu erdia ziber ginen, tamen gabiz bueltaka, baina, bueno, lasterraziko gara, ja faltean genti sartzen badoan, gure akatz barri honegaitzik, penia dela, ze, justo ordu laur den dana perfecto ibili daku, baina momentu baten, zerbitzariz erori egin da, eta hemen gabiz oin, beste bidiek asmatzen. Bai, eta penia be bai, hori ez, zabalkuntza egon da, baina pixkat azkenengo orduan, eta hori, ez da desaten, zaila izaten da, eta oso fetxa gogorrak edo txarrak izaten da, azkenean asko dago antolatzeko, baina hori lehenago lortzen ginoan, hemen makinatxo jende elkartzea, ez, daukogun jendia, dana konfiantzazko jendia, eta ezagunak, eta askotan ibiltzen dana, hemen saltzan eta hola, baina, hori, danetarik elkartu eta makinatxoa jendekin egitea korrikalditxoa politxa izango zen. Hori da. Bai, azken hemen beti ikuguz hobetzeko kontuek ez, eta dagiz izan aproposetzen da, komunidadien edo parte hartzaien iritsi jakitzie, zer hobetu behar dugun, zelan leiken urrengo baten, orduan hori dana bezkartzen dugu, eta bueno, betiko moduen gugaz harremantan jarri, eta bota zuen iritzizek. Jamen, azteko goak az dabiz, baina ikusten duzuen moduen, pertsonak, badau baten bat konektatzen zahetxeko asmoagaz, ez komentu dugu moduen. Igual bost bat minutu itxarongo dugu, eta... Hori da. Ze azken fina pena bada galtzea lasterketa. Bai, ipatzeko, ez? 23. korrika nagusi honek, martxoaren 14-ko 24 Irundik Baionara jungo da. Aurtengo leloa ezagutuko duzu moduen arro herri da. Euskal komunitatiek euskararekiko sentitzen dabeen arrotasunaren, ez? Adierazle eta erakusle. Eta, ibilbidia, aipatu dugune, Irundik hasiko gara gaur gube bai, gure korrika digital honetan. Eta, helburu da, gure mapa honetan, hiriburu nagusiz eta hausera ikitze, gero beste txokoren bat edo beste prest dekogu. Baina, batez be, Mauletik, Donibane Garazitik, Iruñetik, Gazteiztik, Bilbotik, eta Donostiatik igaroko gara, Baionan bertan bukatzeko. Orduan ikusko duzuen nahiko mapa txukune politzedeko lehen egiz izan, arrogoteko modukoa, ez? Korrikako leloak dino moduen. Eta, prest gauzenien, mendik esan dugun moduen, minutxu batzutara, bueltatxu bete mongo dugu, eta zer modu ez duan dana. Bai, eta, komentatu lehen Holanderrek esan duen bezala, komunitateak sortutakoa da, hau da, hiri bakoitzan dauden ikusiko dituzuen eraikinak eta, zerbitzeran ibili izan dan jendeak eraiki hoi izan ditu. Eta, ikusiko zute, hainbat daudela. Adibidez, Iruñara juten geanean Ziudadela ikusiko deu, edo Udaletxeko plaza, Bilbon ikusiko ditugu udaletxea bera, baita ikusiko du portua eta garabia. Garabi gorria nola izen hau, bakit izen badaukala eta? Garabi... Itxasoko portuko garabi gorria. Ez dakitzen zen momentu existenteko negizizan. Baina, eta gero baitare Ibertolola dorrea dago, Samamez ere badago, gero Donostin ere ikusiko ditugu, Artzaionaren katedrala, Kontxa ikusiko deu, Anoeta, Kursalan albotik ere pasatuko gea, eta gehiago, Zugarra morditik ere pasatuko gea, ez da kapital bat, baina jendeak egin zuen Zugarra mordiko herriska eta baitare koba, eta horre ere badago. Eta, beste mila eraikin daudenak, orain guztiak ezin dituguna gaipatu, baina komunitatea pixkanaka urteen poderioz egiten joan izan dana. Bai, eta hori da, ez, gure asmoa,
aldogun bitxartien behintzet mapa hau hobetzen jarraitzi izango zen, ba, torren korrikako beste edizio batzuntza bebai, ez? Eta holan, ba, alik eta maparik politzena norbere txokoakaz, ez? Hori da lapurret bilatzen dugune. Bai, hiriburuek eraikitzi, baina aldi berien bebai, ba, gure, ez, leku maitxiek edo, ba, Minecraften eukitzie, da, ba, mapa honetan betirako gordeta gotie. Bera, bingenek idatzi guta txatean. Karola da, garabio gorri horren izena. Manekin bai, zona zeukala. Bitxu, bingen hor da biltopera, eskerrik asko. Bai. Eta bai, ba, apurek izan bitxarango duguna eba dozuen, eta aurrera goaz. O bestela zingo gea eta norbait konektatzen bada, automatikamente Bai, sartuko telegarria dugu. tengo. Hori telegarraituko dugu korrikara bertara eta jarraitu zala korrika egiten. Hortaz, ba, zeuk esan. Vale, ba, nahi dozunin hasiko gara. Ba, bota, bai, galaipari bota. Bai. A ver. Eta bueno, aipatu behar dugune bai, ezta? Berton, Irunen gauzela, igual ez dugule esan. Bai, egia. Hau Irunen gaude. dala, eraiki dugun azkenengo hiri herrize, ezta, egiz esan. Bueno, hasiera marki hasteko, ba, pasan, oin 2 urte amurrio prestegendu moduen, ba, ingoan Irundeko Berton. Orduan, ba, hasteko gauz, ja. Aurrentzagoa, zenekok daroa lekukoan honetan. Eta tan ondo badoan betxet, aurrentzagoaz. Musika ere badaukagu. Bai, hori urteroko moduen, ba, bueno, aurtengo edizineko musika hartugu, kartela preste dugu Minecrafterako. Eta maulera sartzen gabizia. Bai, hemen enekok pasar dio. Galaipari ez da, Aurrera. hori da. Bai, Galaipadeko, Galaipadabil lehenengo. Hau, beti egin dugun korrikako bide berdina alda. Osea, badakit errekorridua ezetz, baina esaten dut. Berdina da, ez? Zeren hirietatik egin dugun bidea bentsat. bidea aldatzen da, ze azken finean, Osea, esaten dut, bai, hiritik hirira aldatuko da logika, ez? Esaten dut, Bai, jarraitu ordena beharreko ordena, baina bide batzuk errepikatu ingo diela esaten nahi dut, ez? bai, Adibidez, batzuk errepikatu dira, baina orte Bilbotik Donostiara tokatzen baldin bada, 2 urtetan, ba, berdina izango da, ez, bidea. Osea, ez da aldatzen, ez da egiten berriro rekorridua, ala? ibilbide berri batzu sortzen dira, ze askotan, eta gaur ikusiko dugu bat berezia daukagula, itxasotik egingo duguna, ze azken finean batzutan bizitza errealean egiten diran traiektuak oso zaila da errepikatzea ba hemen, edo ez dago bideo hori eginda lehenagotik. Bai, bueno, eskenean, zerbitzari egin zalako pixkat, osea, hasiera baten etzan realista modura egin, Hori da. ez? Izan zan, ba, hemen egingo dugu hiri hau, hemen hau, tal, eta orduan, juntau da, ba, Euskal Herri guztia dago sakabanatuta, Hori da. eta beno, ez dauka benetako errealitatean islarik, kenduta, ba, eraikin esanguratsuak, eta horrelako, igual, ez, paisajearen zati konkretu batzuk. Bai, hori, ez azkenideko, ba, Minecraft ikutu izango zana, ez? Ez dugu hain eskalan ez ebez, ba, bai, tamien komentan dauena, gauzak sakabanatute, apuret modu kaotikoan dauz, baina aldi berien, ba, bere sarmide deko be, bai, ez da, Euskal Herri honek, bere berezitasunetaz, da, bai. Eta ero, bai, eraikin batzu daude, ba, bueno, bizitza realekoen antzekotasun bat daukatena. Hortaz, ba, horiek ikuzutenean zerbitzerean, ba, zute, ba, adibidez, Iberdrola dorrea garbi antzematen da, esatezu, joe. Ba, bai, hori Iberdrola dorrea da. Ke dorre hori gainera, pertsona batek ustez eraikizula osorik, eta bastante harrigarria da, dana handia ikusita. Bueno, heldu gara
Donibane Garazira. Iberdrola dorri berez, berton dikotez, justo honen izena ez dekot. Ze, bueno, sortzaile batzun izenak apuntetan ebilina zamen, ez? Parte hartu dauenak horren mapa politxe ditzen, baina justo Iberdrola dorriena ez dekot hemen. Bueno, oraintxe Donibane Garazira iritsi gea. Hemen ere Donibane Garaziko arresia eginda daukau, eta baita ere arresitik ateratzen dan zubia. Eta, bueno, Donibane Garazi barruan hemen, alako azoka moduko bat, ez? Garai bateko Donibane Garazi gogorazten diguna. Bueno. Orduan hau berez, claro, rekorridu egin dugu replikatu, orduan, oin gutxi gora bera ze egunetan goia? Korrikakoa? Galdera, na. Hortara, enaiza... Hori ez dago bien, ez? Hori jazta. Etxeko lanak, ez? Ontsa korridu jaduen esatia, ez? Eba igual, portzentaia edo. Hola... Azirantzean izango ze Irundik maule gertu dago, bizitza realean, eta Doniban ere erlatiboki gertu dago. Nik esan nuke korrikako lehengo egunean gehienez bigarren eguna ziran izango gehala, orain. Baina hori zaila da kalkulatzea, ez daukagu kalkulatuta, pena bat, baina bueno. Bueno, apuntatzeko, ez? Urrengo urteetarako, ediziorako. Hori da. Eta bueno, hemengoaz basoko ibilbide batetik. Zeuruen nik Pirineoetako basoetan, Iratiko basoetan, Donibane Garazitik. Eta Iruñara bidean goaz, Euskal Herriko hiriburura. Bai, ganera Iruña oso politxeoko gule aitortu behar da, ez da ben arrokeritzen ibiltzearen, baina ontsi ikusko duzuenez, izeteko lako nik uste dute pasan diseinuan topera lan ibilziren batzuk, aurretik izan egon horren lan dute, baina leheko politxo geratu da. Eta bueno, amentxe, soineko basoatatik eta bar, zerkatzen, baina ja bertara heltzen apurka-apurka. Hori da. Iruña zertzen. Ale. Ale. Aritzek hartuko dau, ilidanek. Iruñan, garnikar bate daro lekukoa, ez da zer pasetan. Berton gauz, lehenko ziudadelatik ez. Hemen udaletxeko plazara orain, iristen. Eta orain, Iruña atzek aldera jungo gea, jendeak, bueno, zerbitzari hau leheno garai baten superbidentzia moduan ibiltzeko zerbitzari bat zan. Eta orduan jendeak, partzela geneuzkan hiri bakoitzean, eta jendeak, bere etxea eraikitzen zuen. Bere gauza gordetzeko, bere logela jartzeko. Azken fina, bakoitza bere txoko bat eukitzeko pribatua, ez? Eta, hortik entzungoaz, justu etxe hauek, jendeak Iruña. Adez galai badakit, bera Nafarra izanik Iruñan zaukala etxea. Eta... bueno, giro politzien egiz esan, Eta orain, Iruña kanpoan alako azoka postu batzuk bezala, hor alako templu bat, ez dakit errealitatearen ez duko zen edo. Eta, justu, Iruñako azkenengo eraikina ikusiko eguna, hemen irteeran, ezkerrean, Girrixori, Iruñako kartzela egin zuten, hasiera batean zerbitzarian gezki portatzen zian, jendea, kartzelan zigor moduan denbora baterako sartzea zan, baina, ez ginean iritsi hortaraino, ez genuen berrik izan. Eta orain, hemen desbiderapena hartzen dugu, eta Gasteiz aldera bigatzen gara. Leheno hor zubi bat ikusten duguna, zubi hortatik pasatu gara, Donibane bidean. Bai. Baina orain, behek aldetik pasatzen gara.
Azken finean, esan dugu bezala, mapa ez da ordenatuta, orduan alako laberinto moduko bat erain behar dugu, bideek. Bai, trikimailuak. Hori, trikimaioak, hiri batetik bestera juteko. Honek zubiak eta danak eskuz egindakoa dira? Guztia dago eskuz eginda. Ope? Bai, azkenik dute trampa pare bat alako eraikinek harina hoetzeko World Edit eta alako tres. Bueno, World Edit, ez? Hori da, baina... Bai, a ber, azkenengo zubia ikusiko deguna Donostitik zehara bidean, Baiona bidean zubi hori World Edit erabiliz egin genuen, ze ikusiko zute zubi exageratu handia dela eta. Epa, kontuz, landare horiek zeiten dut eta arantzak dauzkat eta. Eta bueno, sartu gara... Maulerrek Hori da. hartuko du. Eta bueno, Gasteizera Dobel iritsi, Maulen eskauz, Gasteizen gauz, hori da. Bueno, hemen ere Mendizorrotza eginda dago, estadio pila dauzkau, Bilbon, Donostin eta... Bai. Eta Gasteizen. Ez da, uste bere garaian norbait hasi zela Iruñean egiten esangoet. Bueno, azkenien direz, eraikin ikonikoak edo ezagunek eta aldi berien errez eraikitzekoak, orduen oso proposa alako mapa baterako. Eta ero etxe batzuk oso ondo, adibidez etxe hau norbaitek, ez naiz gogoratzen zeinek entzun, baina txuriak leiho kolorekoekin oso ondo dago egin da, ze Gasteizen horrelako etxe bat dago, Bai. atentzio asko ematen duna. Oso ondo dago egin da etxe hori, egia esan. Hemen norbaitek McDonald'sare egin zuen. Oso lortuta Ze, Gamarrako McDonald'sa? Ba ez dakit. Autoa, hori. Ai, makauto dauka. Gure aldetik sartu zanean, Gamarratik, beti egon da hor. McDonald's, ni sekula naiz egon baina, jo, Eta ero hau Buesarena, Ja. Baskoniaren Hori da. zelaia edo... Kantxa edo ez da izan. Kantxa edo nola esan. Eta bueno, ba Gasteizetik Estadioa izango da, Saskibaloikoa. Hori da. Hori da. Eta... Ba bueno, Gasteiztik arten, eta Zugarramurdira, bidean. Txiribulta gazta dana. Bai, WMR raida 360 no-scopeak egiten, korrikan. Bueno, barrio aipatu behar ezta, korrika virtuala, Gamer Hautsa elkartiek AEK-gaz batera, abiatu daben proiektutxu da. Lehen urtitan gu bakarrik egiten genuen apurbet gure aldetik korrika sendotzeko asmoagaz, baina azken bi edizioetan okerespan hauen, AEK-gaz batu gara, euren babes auki dugu, hau bideratzeko eta dana. Eta orduen, egitzen zen, azteko lagungarriz da, eta lehen komentu duguna ezekera baten bai, korrikantzako berotzeko, ondino, ize hilabetetxu bat falte dela, eta aproposa ez da, gurien ibiltzie, eta bentsete beste mota bateko ekimentxua hau etxia. Jon Gomez etxatean idazteigu Gasteizen rotonda falta diala, bai, egia da. Bide gurutze asko da, baina rotondarik ez dago egin da. Egin biako esan, igual hori behar World Editekin bat egin eta beste 60 euro pegatu. Piskat realismoa emoteko. Hemen jartzen dugu basotatik, zelan ez. Laba eta guzti, baina basotatik. Bai. Laba tipikoa leheno Minecraft zaharra zanean, baso batek zu hartzen zuna eta estenditzen zana amaiera arte. Mapa oso erretzen zizun. Gero konpondu zuten, ze
grazirik etzun egiten, zu mapa etxea eraikita, bueno, etxea eta gauza pilat eraikita zuzmezkan. Eta ez zegoen modurik kortafogos bat ditzeko? Zueten bat, o? Bai, adibidez, zelaiak kentzema zenun eta Hori da. harria jarratzema zenun. Aha. Baina, garo, lan hori hartu hartzen nun eta gainera itxura Ja, pixatzen. hori zergatzen zina, baina, bueno, errealismo puntu bat emote dutza. Bai, bai, Eta gero kontzientziatzeko eta hori, ez? Hori da. Udako zute horrekin. zuteekin. Ba, bueno, Zutiek edo bidegurutzeak, zuterrak. Zela? Zutiek edo zuterrak. Ja, Vale, vale. Bai, Euskal Herri tropikala, Minecraften be egon leikela emoten dugu, ez? Bai. Hemen txe. Tagan eskerrian ikusten dan zubisa. ba, bueno, zubi hau pasatu dugu eta zarautzera iristen nahi geha. Zarautzen ez dago gauza eraikin asko eta eraikita, ze hau oraindik komunitateak eraikitzen jarraitu behar du. Baina, bueno, halako famatuena dagona da musika Musika plaza hori da. plazan dago. Bai. Halako kioskoa. Bai, bengo honetan oso handize. Meretako be ez da txikize, baina Minecraften ja... Ba, bai, Minecrafterago eskala oso handia da behin da bai. Enez gogoratzen hor egin zuen, zarezkoa. Garik igual egingo zuen, ten inferno. Alaka handia egiteko. Bai. Ba, bai, itxura dauka. Eta orain, abiatuko gea, orten da nobedadera. Zarauztik Bilbora joan behar ginen, baina ez geneukan biderik. Eta orduan, ba, itxasotik joan beharko dugu. Hori da. Upa batzuk, Wow. upa ni be bai barrura. Txalupa gamen dauzkatzute. Hartu txalupa. Ole. Eta hemen, itxasoan zehar. Orio alde batera lagata. Hori da. Nik uste de slalom bezala, ez? Bi, Orioko portutik aterata. hori da, bi ikurrinen artetik pasatu. Eta ja, luraspiko bideak ikusten dira hemendik, eh? Hori da, ja... Korrika... Osa, igual niro ja... Non dago lekukoa. Ez dakit ez Minecraften beste kutsu betartzen dugu da, korrikaz bagez ezik, hemen itxosotik Bai. dugu, ez txalupatan. Bai, bueno, Euskal Herrian nahiko... Ez? Jo, ba, ni pentsatzenan doble moble, oza, zijoiala aurretik, eta alako batian bakarrik, eta esan dut, a ber. Bai, bueno, txalupanare baitare pixat enfokatu ginen Euskal Herrianakin, ez? Trainerakin, ba, bueno, nahiko kirol famatua Euskal Herrian. Hemen Karola, ez? Aritz? Bai, hau da, Karola. Txego, bai. Eta, bueno, Karola alboan daukau portua, eta portaura iritsiko gea. Eta hemen izango da aldaketa, lekuko aldaketa. Hori, ja, trainera txalupa dana geltzen dizen, aurrera, Ah, zela esan, korrikaz. askatzeko. Shift. Abaldatu da, eh? Ale, aurrera. Eta Bilbon gauz. Bilbon gauz, Damian, zure ordua da. Vale. Lekukoakin. Ale, Baldaukat, bai, aurrera. listo, iopa. Eurrea Damian. Uf, ja nekatuta, eh? Nekate, V-bikoitzaren tekla, ja, No, bere dago korrikalez, luze joan da. nekatu enbiar da. Hori da. Hemen ezin da tugelik erabili. Ui, Ez. vale, hemen truko onda, Ikurriñak falta izan dira. Hemen dago, orain, zerbitzaria pentsau zenbat urte dauzkan, Igual izan goitu 7 edo 8 urte. Bug bat dago, hemen, zera, aterata, eta imposiblea daukau hori kentzea. Zein dagoen, doblauta dagoen hori? Halako bloke gorri bat zen. Bai. Airean, ez teu asmatzen kentzea hori. Ez que da bloke bat existitzen dana, baina ez dana existitzen. Eta hor dago, nik uste hori dala zerbitzari honen Buja, ez? zerbitzari zaharrena edo bai berezia egiten duna. Xarma. Xarma bat ematen diona. Bai, baina Minecraften hola diagonalian gauza bat, ez? Zato, zer da hori? Bueno, Bilbon gauz, Eta, baina bertan dugu, ez, Durangoko landako Azoka. guni, azoka. Hori landako. Iepa. Eta aurrerantzagoaz. Bai.
Da hemen ez da nekatzen, ubikoitxari sakatuz, Hori da, eta bueno, danan doa. Bai. Hemen Bilbon, hau museoa da, arte Guggenheim ez bestea nola da, bai, arte derretakoa. arte ederretako. Baina, hor daukose baita beste museoa. Aritz? Kerretara? Bai. Bueno, batxuntza bai, hori argi dago. Eta bueno, dorrean nik uste dut Bilboko edozen puntutatik ikusten dela. Bizitza realean iaia ala da, dorrea, toki guztietatik ikusten dela. Baina hemen exageratua da. Eta pertsona batek egin zuen, dorrea, alucinantea izan zen. Bai. Egun batetik bestera agertu zen dorrea Bilbo erdian. Eta, bueno, Bai, bueno, ni betzit Gero esku ona Minecraften eraikitzeko, baina batzuk larriko esku bai, ona alucinantea daukate. Bueno, holako hori ditugu, ez? Hori da. Ze gainera, behetik behintzat goiara ez da ikusten. Minecraften distantzia, rendizazio distantzia limiteak ez dizuzten limitea ikusten. Goaz, apurke. Bai, Oso ondia da hiri hau, eta oin sartuko gea, Bilboko metroan sartuko gea, Hemendik? eta, Hori bai, da, horrela. Kea. eta magiaz agertuko gea Donosti sarreran. Iepa. Eta lehenengo pasatuko dugu itxasazpiko lehenengo tunela. Alakoa falta dago esunetako korrekari, Bai, ez, itxasazpiko Bai, izango baldin bazan bezala, Travesio honiko. zela da, akuariuma. hori da. Ez eman ideiarik, ze agian Bilboti Donostirare okurretze zaio eta itea Hiperloop bat, Halako- ez? tunel hori da, hiperloop bat itxasazpitik. Iepa. Eta orain, ateratzea guaz. Eta oin, Eta, lekuko aldaketa. Donostira iritsitakoa. Agertzen danean, ez, Donostia. Naiz eta Oh, metro ja. dago kanpoan, ez? Hori da, kanpo. Hau ez dago kontxan. Ez. Oso, ondo hemen seinaliak eta dana, pare zuaitzetan. Bai. Eta orantxe. Donostia. Eneko uste hartzen du. Edo, ez dakit, zendan? Bai, eneko gartu. Gartu da horrela, barriro. Bueno, Donosti nik uste zute alderdi eder, udaletxea, kontxa, hor igeldo baita ere. Eta orain goaz Artzaionaren Eliza azpiti pasatuko gea. Eliza hori gari infernuk egin zuen, oso osorik. Bera Oso bakarrik. Barrutik impresionantea da, ze handi da. Hemen, bendik agur bat gariri. Hori da. Eta, bai, gogoratu behar da, gariri lagatzen bajatzen Minecraften atzalde bat bakarrik, egiten dutula 4 € granja, eta zerbitzario guztia moteldu, así que artista bada. Orduan, esan viajako hori, eraikitzeko zerbait. Eta hemen ano eta parea. Ba, gauzat esan betzute haritz. Horrengoan, hemen bentsat, errealekuak txulo basate, Esko zarrua basate, Zelako hor logua. Samamesek zeukan txiki-txikisa, hola? Xume-xumia, eta hemen errealekoak kristonetako monumentua. Bai. Doña Berantza jarrituko dugu, hori da. Bera, horretxe batzu daude, eta bueno, hemen kursalan alboti pasatuko gara. Kursalare bastante Kursala- ondo dago egin da. Ondartza guzti, Astu barik horatzen geratzen da, baina badeko. Eta bera, zubiti pasatuko gara alako Bilbo kanpoalde moduko batera, hemen.
zubiaz barkatu, tunela ure berria da, egindakoa. Asmakuntzak, baina bueno. Eta, bai, eta leno pasatu gea, itxasontzietan, txalupetan pasatu geanean, tunel honein gainetik pasagea, uretan. Oriotik Bilbora egin degunean trajektu hori. Eta orain, justu azpitik, oinez. Bai. Ez korrika. Eta, bueno, nik utziko deun uartea, behin ateratzen jaenean hemen tuneletik, Bilbo kanpoaldean egindako uarte bat izan zen, ze jende pila bat sartu zen Bilbo eta Bizkaitik, eta, bueno, etxea egitea nahi zutena. Eta hasieraten Bilbon zauden partzelakin nahikoa ez zen, eta hortaz, uarte artifizial hau eraiki behar izan genuen, jende horrek bakoitza bere etxea egiteko aukera izan zezaten. Bilbola Dubai, ezta? Auskalo. Eta, ja, hemendik abiatuko gara, Laizter ikusiko dugu zubi handi bat. Eta zubi horrek ja Baionara eramango gaitu. Eta hori, eskuman dagoena zer da? Ez daki, norbaitek egin zuen alako etxe erraldoi edo gauza raro bat. Donkey Kongen gerli emoten du. Bai, gogoratu gara badarela Super Mario Champiñoi erraldoi bat, eta alako pare bat gauza mapan sakabanatuta, baita piramide bat. Trampekin, kontu zibili. Eta orain zubitik ikusiko dugu Game Erantziaren logoa. Hori da. Hau logo hau urtekin zeban, eta gero nikin nebana izan zen biratu. Diagonalian ipintzek. Politxo ikusteko, ez? Bai. Pareti be bai. Pam. Penia ez teko gule furgoa. Kamaritxako da David dintzako. Urrengorako, Hori da. Zan berra da, jardun ginen begira hori. Baina bastante zaila zala. Hombre, eta batez begero koskak eta hori guztia, ez? Ze hemen kristonetako itxura hona, baina gero... Hemen ez dara errepideak. Trukoa zan zaldi baten itxura aldatzen zenula furgonetan. Baina bastante zaila zan. Egiteko lana. Ze turrua sartu da nekok, Bai. Hora ez zigarraituta gabiltz. Eta, bueno, Baionara iritsi gea. Hortandeko merkatu gazteko. Bai, Baionako azoka. Justu norbait orantxe iritsi da zerbitzarira. Ez da lekuko antxandi egin badugun, edo? Egin gotza tepe indotza, jazta hemen dago. Haupa, inko. Alare laztai, orain korrika amaituko deu, sorpresatze dauzkau amaitzen degunerako ere, eta ero, minijoko dauzkau ibiltzeko, hor ja danok ibiliko gea. Eta hau, Baiona da, hemen jendeak ere, ikusiko ditugu jendeak egin zituen etxea. Eta hemen jentzea, bastante artista dago. Bate bat, norbaiten etxetik diamantea lapurtzen. Ze agertzen da txatean logroa lortu dela diamanteena. Ez daukagu olako kutsak babesteko zerbait. Lero bat zegon, baino hori... Aritz, lehen komentatu duzun kartzelan kontua. Irazten nahi da, Bai. Eta ja amaiera aldera ari gara iristen, Baionan halako gaztelu batera. Ez dakit egia zan ze gaztelu den, Baionako ze gaztelu. Baina
Hau ustet bere garaien roboutek egin zuela, eraiki Ah. zuela. Ez nago guzti ziur, baina ustet bera zala. Eta bale, korrika amaitu da, hementxe. Baionara itxigia. Mugara, bai. Eneko goraka dijoa, baina ez dakit nora Bueno, ez da txarra bez, arresi puntan amaitzi, ez? hori da. Olaineko txatean Sí, sin igual, ¿ah? Igual es. pelean, ikimili kilkirri, esku bat nirea, bestea zurea, eman bostekoa izan dadin. Bueno, Hori da, gaua egin da, eta orain, bukatzeko zuziri batzuk botako ditugu. Eta zuziriak, eskatze eguna da, guztiok funtzeara, gaztelu erdira. Ja. Ber, hor da zuziriak. Zerura behitzen mazu lander horrik ikusiko dituzu. bai. Eta bueno, gau izan da korrika. Eta 2008ko korrika virtuala, lehenengoa. Pero laster, nien komentu dugunez, ez? Barrero nagusi zeri ekinal izango ditzagutan batera. Baina momentuz gure ekarpen txikitsue, sumetxue dugu bertan, euskerie bideojokuetan sarien zabaltzeko eta euskeraz jokatu nahi dugule aldarrikatzeko. Hori da. Eta animatzeko jendea Euskal Herri virtualera etortzeko eta beraiek etxea eraikitzea nahi badute. Beraien etxea, beraien herri edo hirietan, Eta beti daukatela hemen aukera. Game Launcher komunitateen be parte hartu gura bat zuen, hainbat bideo dauz, elkarte komunitate irekize gara, edo nok bere ekarpenak egin aldeuz edo zein modutera, ez? Beti bideojokuekin eta euskeriagaz zer ikusi zedekin bitxartien. Hemen hiltxe gara, ez? Txapelketak antolatzen, alako korrika virtuala eta bestelako ekimenak antolatzen. Izen dugu zuen bai, jokuek euskeratu lehen komentu dugu, ez? Komunidadiek hortan lagundu izen dugu, gugeu Game Launcherik ibili gara hainbat bideojoku euskeratzen. Eta alako lanetan parte hartzeko bidie, Telegram taldien, Discorden, gure webgunien, sare sozialetan parte hartuz izango zen. Orduen bametik gonbita lusatzen dutxu dugu, ez? Hurbiltzeko da gu egoteko. Hori da. Eta orain, Leicester arduratuko da Bingen mapa aldatzeaz, minijokoen mapa beste bada. Eta mapa horretara juten geanean, minijokotan ibiliko gea. Hori, ez da minijokurik txapelketa moduen ez ezer, ondo pasetako da, Hori da. bukaeri emoteko baino, ez, azkenien. Baina batzuk ez zuzirizekaz ondo pasetan da biz egizizan, ez da behi errasko egizizan. A ber, zuziria debalde dauzkatzu dunean, gustora pasatzen zu beti. Hori da. Zemerkeak ez dira Minecraften egiteko, gainera zuziri bereziak gaigera botatzen. Potoloenak, esan dezakeguna. Eta, ez dakit Bingen entzuten nahi da, baina berak esan dezala zerbitzaria orantxe gelditzen. Korrikako zerbitzaria horra maituko deu, baina barruan zabeten guztiok itxoi. Zeamendik zertxo eitera Bingenek beste
mapa kargatuko du, Hori eta beste mapan minijokoa daude. Zerbitzari berien berez, helbide berien sartuko gara. Hori da. Aritxamendiko gutxatien YouTubeen Nikolardi galdetzen, esaten ez totxola sartzen uste. Ez dakitz barriro IP helbide hori partekatzeko. Bale, ai, txoina, ezke txata... Bai, nibe galduin jot, lehen horreu. Galdu egin dut, ez dakit Bai, zergaitik. Berriz hartuko nahi zuzenekora. Oraintxe zango izuet, zenbakia IPA. Bi gauza izan daitezke Nikolardi. Bat izalaizke jarri berdezu helbide hau, zerbitzariana. 2, 3, 23. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika. Bagara, arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika. Plazara. Arro herri honak gu euskaldunak, euskararen lagunak atxeta izerdi. Herri arrosarean eta kalean, bihotza pilpilean tik-tak, tik-tok, tik-tak, tik-tok. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, lurrarekin batera gira eta mira. Kukukulu musu, kokoriko, euskararen txalea ez da eroriko. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira. Kukukulu musu, kokoriko, algara batean edo afoniko. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika. Bagara, arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika. Plazara. Haua bizi-bizi prest bibelarriak, eskuz esku helmurik lertu ez darriak. Argazki bat ipini, lasterka egina, bihotz musu irrintzinik bai eragina. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, lurrarekin batera gira eta bira. Kukukulu musu, kokoriko, euskararen txarea ez da eroriko. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira. Kukukulu musu, kokoriko, algara batean edo afoniko. Olaineko txatean, ez irri ez mirri, gorputzen epelean, ikimilik kilkirri, esku bat nirea, bestea zurea, eman bostekoa, izan dadin gurea. Ikasten bazabiltza egin gurekin, elkar ulertu arteekin eta ekin, hizkuntzak ikastera bagoaz kanpora, zergatik ez herrian euskara ora. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika. Berton gauz ja barrero bueltan minijokuen mapi kargeta. Ikusten duzu moduen ja hau ez da Euskal Herri digitala. Eta ustez sartzen da bizela bai, berton jaten eta erran izango da ingo dugun lehenengoa. Ial baten ikusle moduen jarri, ez dakitzitela zena ditzen da. Zintezu, opez gaude da, ustet. Bingerek eman behar digu. Vale, zanengo txaba dozpan. Bai. A ber, Nikolardi sartzen den.
Jo, ja jolasetan hasita daude, batzuk. Baina, bueno, ba, nire jolastu ingo torda. Bai. Espaldien eta jolastu barik, Bueno, espadak izuen zein dan helburu, ikusten dako horrek izan da, Fall Guysen da ibigarenok badakigu gutxi gora bera zertaz doan hau. Eta kauzi da, beraino ez erortzi, Holantxe, zapaltzen dugu zen blokiek, disagartzen doaz. Ontsu motuen lau jokalaren hori zaben, bueltaka, eta saltoka. Orduan, baia, noraino eusten dugun. Eta batzuk ja, ez da eusten. Adibidez, ez dakitzen, hemen ikusteko aukeri dikot, perfecto. Igual, Ander, ez gara jungo ja zeara. Beste txatera mugituko ea, jendea jolasetan ibiltzeko onena izango da, ez? Bale, ados. Ze bestela zoratuko gea eta partida kantolatzen da. Bai. Damian. Bestera guaz. A ber, bat. Ea, ba. Haupa, Hemen gaude, guztio. Aio. bueno, zuzenekoan gauz, baina ona Hori da. pastakara, bale? Vale. Binge, jarri ezkunzu neire ope. Bueno, ez. Hala. Bueno, irugarra. Teneterran entzaute bai. Bueno, bestela nire parte hartuko eta listo, total. Eskoz, que... Hori da. Baina ese ni jauzi nahi zala, ze pasau da. Bai, así que eran. Nik izan dena, joder, que ni nago goian. Taina. A ber, Ertaina. Niko txatean idazten nahi du, honek balio du. Niko, ez dakiz sartuta zauden jada zerbitzeran. Bai, hor dago, A ver, Bale, Imko, bale. vale. Pentsatzet hori da. Pentsatu dela, I'm Nico. A ver, ertaina ordu nahi izta, bai. Artaina, bale. Ez, izango da, I'm Nko. Hori da. I'm Nko. Vale, ados. Bai, baina ez dut, I'm Nico, baina izango da, I'm Nico gaitik ez, baina, bueno, vale. Edo da Inko, ez que ez dakit, vale. Ez dakit, Nico Williams, igual. Zala ezke, bai? Ez doa hotxa jarri. Ez dago... Ze beste mini joko dau. Hau da, lehenoko bezala xe, lurra zapalduta desagertzen dela, baina mapa pixat handiagoan. Batzen ez aurreko alditin Niko dela superrona, Jabazi behar digu, seguro. Ja. Bueno, momentuz eusten gabiz, Breka dauin beharra edo oinez junda nahiko alda. Oinez junda aldez. Ai, ama. Erori naiz ino, betino. Hori batzutan baizu zertatzen da, bazabiltze tope, azkeneko solairon da esatezu, oso ondo noa irabazten, bestean abeian daude, eroitzen zea, hiru pizza o segidan. Hoi da gertatu zaiten da. Ai, nire Ba, igual ez dut iraziko ez. Ale, bi pizzo segidan. Mian, barrio bera, Ni jazkreo solairoa no, ura ikustet beha. Ai, nire Hala, bera. venga. Vamos. Nire ureta. Nire bai. Bueno, Damian, ondo Jatzea, doble maler, lander, Doble maulerea. eta Niko, noski, Niko pera, piso bat gora gozeon, beha bakarrik. Esan dugu oso nola. Nola lortzen da, kapa? Kapa. Kapa? Kapa ustet eskina, ez da izen bat urte uki behar dituzu Minecrafteko kontua, horrelako zerbait zala. Microsoftekora pasatzen bazera ere kapa bat emate izute. Hori baitare. Microsoftekora pasatzen Vale. Orduan, Microsoftek kontua lapurtzen main baizu horrek ez du kontatzen. Ez. Oh, ja. Vale. Ibiliko gara bite zen?
Bai, beste Vale. jolazera. Ez? Arretorri Bueno. puntetik. Lau? Zer nazu? Tipi. Hartu zerta? OITC. OITC da, Oi. daukazute fletxa bat, arku bat fletxa batekin, disparatzen maezu eta fletxa horrekin jotzen maezu norbaitei, akatu itezu, puntu bat irazten duzu, eta fletxa bat berreskuratzen zu. Baina ez bazu asmatzen, fletxa galtzezu eta espatakin junbertzea borroka egitea. Ja. Ja. GoldenEye, Golden Gun Hori bezala, da, hori da. Hemen klasika. Ara- Bueno, ze, non, Etorri ona, non, Vale. ah, ontara, bingen, igual TP Genial, no. guztiek. Tiki. Vale, listo, Vale. gauz. Vale, eta lehenengo mapan sartu. Epo. Ui. Ah, vale. da ria? Joko Jo, hasteko azteko bozkatu. bozkatu duzu. Bai, horrekin eskuineko klike ematen maiozute, partida lehenagotik azten da. Guztiek Hori da, ematen hori maia. Zatik idatzi du sorte hon parentesi arten. Irabaziko gaitulako. Ja, seguru. No, ez dakit nun baiten nau. Ah, vale. Itxoin, ja alge hasi. Bai. O, Dimauler. Oye, ma. Zer? Txarto. Osa, zuzeniko ikusten da bizenak, nire ikuspegi paketetik. Flipingo da, Ezin da fletxa rekuperau bakarrik, Oh, ezin da fletxa rekuperau, Fletxa errekuperatzen zu soilik pertsona bat akatzen badezu. Abani banabil. Igual ez. Vale. Ah, Hene bada. matematik dispara hona zartu. Eskas. Anda, ja. oh. Ai, ama. Mesedez, Lotxagarria. Zer da hau? Zatin autoki baten? Baina, responea tuiten zehala. Karo. Atatzen zaituztenean. Bai. Amigo. Solo tú encuentras leña. Ah, vale. Puntu bezala egitea da. Mira, zenbat kostatzen da pertsona bat akatzea? Joder. Bai, pila, espatakin pila, klar, kostatzen. Nei. Ui, hori da. Ba, niko niko esotil inorbez. Hildan hau. Baina, ikaragarri txarra, Hombre, por fin. Ezin naiz rekupero gala. Tiki. Joder. Ma, Aranda bere hartzen zoaz, Ega. Epa. Ai. Mauler. A todos. Baina, zenbat golpe. Nei. Claro, ya sabéis espaldieraz aldi batera. Nei. Ez. Galaipa mesez, hemen duelu bat genekan. Pertsona da zer. Tak. Txarra. Ai, ama. Arau zuzeneko batxeko lotxagarri da,
Mm. Pena. Ba, azkeneko jolasa ikusiko zute. Ez, nik horrezio parte hartu. Bakoitzan estilo artistikoa eta eraikitzeko ahalmena izango du. Juzgatuko du. Epa. Ah, Hore. Beste batzu baino, gehiago jotzen du ez, ostia. a ber, zer da lagazo hau? Non daude 128ko tikeko serverrak? Ja. Kontrol gure gendu, baina ez kontrol ez da euskeraz, así que... Lastima. Opa, Ostia, etorri honea. Utxa! beretan, be. Nik que ez izen nuen jausten da ikusi behar dut, bestela sostu balizo. Lag pixa bat dago, ez? No Tipo bizkarretik metro batera disparatu eta fletxa atravesatu indio. Oi, Imkok hiltzaitu. hala ba. Imaginatzen baita ere, Sudanoko Euskal Herrian, baina ni 1500 kilometrora onda ez du launduko. Zati daukat ezpata bestalden, ze ostia. Ema. Joder. Inkok irazi. Berriz ez, Vale, ba, azkeneko jokoa jongo jaz, Build Battle, pixkatzea da. Hau nahiko divertigarria zan. Ne Bai. ustez. Nire izatez etxarrena. Eta Build Battle, a ber, ba. AK 45 bat gabe. Hau lasaiagoa da Ohikoa, jolasa. Zera inda, Uste badugu build battle eta oite zen ibili. Vale, Miguel, lotzotik tezea zure habilitatea eraikitzea. Bai, bai, nik ez dakit jorrozten hemen, Simplemente Nik ez da. gai bat ateratzen da, eta gai horre dagokion dibujo bat egin behar dezu. Eta Zer materialekin? Dana dauzkatzu. Kreatibo moduko bat daukazu eta material. Barkau, noa daukat jun beharra? Bingen, egin laizkatzu TP guztiei. Ez, zatik batzu ja gaude barruan. Zain Ah. dugu gatu. Egin, bestela. Noan daukat sartu beharra? Plaza nagusian zaudete? Build Battle izen da. Bale, itxoen, plaza nagusia jongo nez. Hemen txen hau. Armea, bakarrik gaude sartuta bi, Ez dakit besteak ez zarete sartu. Nik Ez Pues ni sartu ingo naiz, Bat. 20 segundu daukazu esartzeko. Zela geratzen ikusle moduen bingen. Ezin da. Hala. Teko, Lander, zeu gero egin behar dezu. Gero mundu guztien, amaitzen danean denbora, mundu guztien marrazkiak ikuste ditugu. Abozka. Asik eta bozkatu egin behar dugu, geure artean. Minecraften jolasten ez da pertsona batek. Pardon, zer da? Ni erori Zer naiz. ingorokat? Irulegiko? Zer Hau da? botatu bat, zean behar duzute, bozkatu behar duzute. Bozkatu. Kartelean sakatuta gai bat. Osea, esan nazu, gaur, korrika izan da, ez zuela bozkatu behar korrika? Zeuna. Nola bozkatzen dut? Sakatuz. Kartelean bertan sakatuta. Hala, Gaia sagarrotegia. sagardotegia. Zema denbora daukagu? Bai. Laurehun da 70 segundo. Eskasa hau. Hau, oso. Nola zen. Baina kreatibon gare, ez da? Bai. Bai.
Material guztiak ez daude. Itxoen. Bai, denak egon barko dira, Danak egon beharko litzatezke. Vale. Ez que, inoiz ez dut kreatiboan jolastu, ez. Da. Eta egan egin leike edo zerbait? Bai, Espazio, espazio. Vale. Eta jaisteko? Shift, Control. maius. Bueno, shift, zure shift. Bai. Nik kontrolen daukat. Bai, ni Blokean jakiten za? bai, aldatu leizketzu botoiak. Ze normalan bidejoko guztitan izaten danez. Bai, shift korrika Shift eta korrika egiten kontrol dut, makurtu. Ni zoratu iten Oi? izan hemen. Bai. Ni beti horrela. Bai, Ni Batzuk beti oso bakarri Minecraft. konzentratuta zaudete, isisilik. claro, Ni bakarri Minecraftan jolastuet. Hombre, Ezin da. un ridikulurako prestatzen. Bagara Ezin da nik bagara nik nahi dudan ezin da egin. Nik nahi dudan ezin da egin. Supetxe behin gen betxet, ni sortzen abiena grabeta garatzen dala, zuri ez. Osa, prozesu osoa. Bai. 5 minutu gehatzen dira. Tio, nola izena du. Euskeraz bak ez dute ezea? Zua pizteko flint nola da? ni idea. Sugarria, ez? Horia zuarria. Ai, adiós, zua ezin dut egin. Ian ez. Klarek, ez. Lava erabili bestela. Lava edo beste iluminatzen duen argi hauek. Kubo hauek. Bai, izan. Ere badago xua, iten berri bat Minecraftekoa, ez? Bai, Hori utziko dizu jartzen. ez dakit. Nola izena? Zua bentsat. Nire ikusi dut lehen, bidean norbete jarri du. Que suntsitu erdia, nahi gabe. Ai, ama. Hau desesperazioa. Lotxagarria. Animaliak ez dituzten jartzen. Ba, uste baino denbora gutxiago dago, Ni ez ditu Bai. denborarik ia zer egiteko. Ja 2 minutu bakarrik atzen dira. Ba,
Ba, nik ez dut topetan nahi otena, tio. Ai, ama. Ke ba, ez dut topetan nahi otena. Pues nada, Minutu bat. Bueno, zuzenekoan ikusiko zute danok isili gaudela. Mhm. Nik uste danok kontzentratuta daudela. Pixkat. bueno. Eba. Bueno, hau zeinena da, eta esan behar du pixat, zer egin du, bestela. A ber, hau soportzen da, zala, hau da pertsona bat, bueno, ba, saiatu naiz bere forma voluminosa ematen, Ah, bai. eta hau da kupela bat, bueno, venga, ala, jazta. Azkar. Hau, alde hontatik behiratzen baduzute, goian botila dago, eta behan, ez, garagardo, oza, sagardo zera, eta horra parratetzen da, eta guzti hori. Ondo. Patxok ez tegin poli, esalpen emateko. Bueno, Oda uste dut, lanterrena. ez da bera salpen Taktutza. ez da, uste. Betxetamendi pegitxu izkero, apurbet txukunitxio dela ikusko zutu Eta, bueno, ba, argita garbi zer dagoen, ez? Hau nerea da, mendetena inoxidablea, bi kupel, Oze, ona. mailak bazkaltzeko, Ai. hemen parrilla indet, eta animaliak ez izkin uzten jartzen, zen hemen behia nahi nituen jarri. Kupela zein da? Ah, inoxidable hau. Inoxidablea bronizkoa, eta beste biak pues, kupel normala. Inoxidablea izateatik eta ez segurezkoa, ala, suspenso. Egurrezkaude bazauden alduan, Ah, vale. Hau kupela. Ani hazieniko pela egiten baina. Ondo. Horrelako basoak eaten baituzu zardotean bingen, txapelduna zea, Ez que... Hori zen, lurreko kubua, zen hori. Bueno, a ver, venga, trai jarrak zein do. Ondo. Kupeleti zuzenean eraten ari da. Zer jarri dio, Pertsona bat da. pertsona bat da, isade. Beira. Baina, bozkatu inbarra dagoela. Bai. Ona. Bueno, Bat egin deu, niko getanik. Bai, laugarren gatuna, Bai, ez txarto. puntuta. Bueno, ondo. Ondo. Bueno, Eiten dugu azkenego OITC bat mapa aldatuz, eta ja hortu Ongi. utzi. vale. Venga, Vale. bai. Baina ze, zuzenekoan baitare hau ematen izatela. Boi. Karo, mundu guztiak Ama, ikusi du zure estilo artistikoa. Ondo. Euskal Herri guztiak egon ja. A ber, mapan bat hemen. Berez, nere pixel harta ondo zegoen. Bikaina. Bai, irude eta dena zeuken. Dena. Laba ibiltzen ja, 12. mapa. A ber, erretzeko aukera da.
Venga, Ozen? horrela. Nago goratzen zein den. Ah, bai, badakit bai. Eta bozkatu zeakin. Bloke gris horrekin. Mhm. Mapagok ere dena dire egin da zarbitariko jokalaria bere garaian. Ah, bai? Bai, bai, bai. Ze ona. Ara, Orduan, hostia, Bai zera, bai zera. Hala, hala. Esen espero nuena, mierda. Hau zer da? IMAP. Hene bada. Ben, itxoin, zatik ezin dut jo inor. Ja, ez dute jo inor. Ze hostia. Egia. Oin bai. Inda? Bai, edo ez. Bai, alda, bakarrik pixkat lageatuta dagoela zerbitzu. Jode. Eske, aritzen mapa aukeratu duzu, bai? Joder. Gero gainea, botatzen dut, batzutan, fletxa botatzen dut, ez Oin, dut bai. inor jotzen. Bai, igual hoge ateratzen maia, ze... Bai. Ba- Labangatik igual. Ez ezke fletxa, geldi daun jendeai disparatio fletxa eta ez da sartzen. Bai, nahi berdin. Jarri hor dezute txatean. Egin behar dugu. ITC, live. OITC leabe. Ados. Mapa normal batera bai, bien honena. Bo, bino ena batera, Barra jarri behar duzu lehenengo. Barra OITC, lik. Barra, OITC, Ah, holaxe. Ba, ez dakit. Basoa? Basoa, venga, basoa. Venga, basoa. 3 basoa. hirugarren. Basora. Irazin dut. Ah, Kontsolatzen ezana. Korri, onda? korri, ez ditzen gorde morarik. Zein da, basoa, zein Basoa, da? bai, basoa. Hirugarrena, basoa. Hirugarren, hostia! Basoa, vale. Ez hemen koran zarete denak. Eman diogulako ja da. Listo. Ez da no gauz, ez? Non dago basoa? Goian eskoita. Vale, ya está. Vale, hona guarea, boltatzen zela, vale. Hori da. Ben aukeratzezunean onera ekartzen zaitu. Bueno, Bueno. perdón, hostia, handia da mapa. Ze, Bai, da. erori alna ezin, no? Ez. Ez nahi sartu. Inko ez dela sartu. Basu. Ez dut horrendi bai. sartu Ah. zitezkela, Txitagon arren. Etorri. Ander, mapa hau zer da. Metal Gear Solid 3 Snake Eater. Bai, ez da, guztiz. Kita. Kamuflaje Hori faltera, da. baina... Hala, bekoko basulo eta dago egon. Tun, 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 tun. Alkarrakatu Tun, da. tun, tun. Tururu, tururu, turu. Bai zera, eman zaitut eta. Bai, nik bai zuri gero. Eta... Nere unibertsioan, bai. Oh, Gure ezpian ez balio, edo? Zer zer puskatu? Nere bihotza puskatu duzu, horrentxe bertan. Epa! Ai. Intxat arrizko espata edo izan barko zen, eski agurrez Hemengo arazoa da... Bueno, atakatzea nahiko zaila dala, oso handia dalako mapa, sin mas. Manilde baino beto nabila. Uste nuen beste bat zela, beste mapa bat. Que paso? Zenak ez dira, zero. Joder. Inkok lapurtuit. Oh. Joen dizut. Beti azu jota. Jo dizut. De repente No, Inkok no. kiston pillauzke. Bai. Bai, benetan. Dano fokus Ostras. eitera, inko, ereik.
Dani ondo nabilelakoan, jo, Bu. A ber, nire audioa gaizki du, jo. ba. Ui, Itzen pixkat, mesedez? Bueno, hori, A ver, jozaitut, Vale. bani Bueno, perez, fijo. igual, responetxerakoan mogido bergara baiela bai. igual. Ahí está. Hori bai, nez pata, ez du inorrakatzen, eh? Epa, bingen, Ah! ai, Kaka. hola. Ez nondik atera duzu gezia orain. Baizera. Jo, ez da hiltzen, Ez, gorra zen. Hau. Ah. Bai. Ah. Joder, Matera da, badakizue, lehen zenbate izan da. Eta bost. Leheno bintzatu, ez da ito limitea da, no denbora, Zenbat goazen ikusten da? bai eskuian dao, marka hori. Bai. Bueno, bueno, azkenengo no baina zer pasetan, ez? Hori da. Ui. Ai. Hola. zergatik dituzu 7.000 gezi? Pertsona batek bueno, akatzen bazaitu, zeite du. Berriz gezia lortzuzu. Bai, baina neri tirokatu nau, ez dit eman, eta beste gezi bat edera du. Eta horrekin akatu nau, what the heck. Igual lagan gatikan edo. Casualidades. Madre mía. Inkori. Hori, hori. Qué va, esto es serreñic, Oiga, Hola! paliza ya. Bai. Cheats. Ez da gitxon, honegaz ja amaitzen nahi duzue? Ondo iruditzen bada. Bai, igual minutziko duz, ja Bai, sortzirak pasadia eta ondo pasata. Ondo. Eskerrik asko parte hartzearen, etorri zareten hori. Da, ostras, ondo gonda, ia hurrengo baten jente gehiago biltzen dugun, da korrikainoko politxea baitzen dugun, bai? Bikain, eskerrik asko antolatzegatik. Bai, Zeuei etortzatik. hori zea. Honegaz orduan agurre moten dugu, eta hori ze, ametik 2 urtetara ia barrio errepikatzen dugun. Da bitxartien, korrika nagusi zen parte hartzie falteako, ez da? Martxoak 14tik. Hasitxe, eurrera. Hori da. Venga, Ba, bueno, eskerrik asko. Bai, doi. Eskerrik asko zaindu. Aio. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika. Bagara, arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika.